padres y patronos que pueden tener a muy internacionalmente, como son Patri y Elke. Conformar solo con verla, bakarrik ez ditugu ikusi nahi, entzun nahi ditugu, queremos oír a nuestras dos embajadoras. Muchísimas gracias, es súper difícil escribir lo que sentimos al verlos a todos ahí, y bueno, y aquí tenéis la medalla que le he traído a Murcia, desde todos nosotros también. Ez dakit, ezin dugu esplikau, izan da oso berezia, eta ez dakit, oso momentu ona. Gogoratzekoa. Esan dudan bezala, esan dudan bakarra izan da, hori ez daukadala hitzik hau deskribatzeko, urtetzea balkoira eta inbeste jende ikustia, guretzako da, hori, dauan handiena. Eta, nik uste dut, hori, eskertu dugula merezi duten bezala, eta, oso posik. Eta domina ekarri duzu Londresetik, ze sentitu duzu, garaipen honekin edo lorpen honekin? Pasdakin ikuste dut da handiena dela, amets bat bezalakoa da, eta, igual konstiente izan naiz, ona iristean, jende guztia hurbiltzean ere gana eta argazkiak ateratzera eta, hori, ez dakit, gustatzen zait, azken finean da, jendia ikusi gaitula, eta ez dakit, oso posi nau. Gero, Patri, adierazi duzu agian kirol profesionala utzi behar duzula, zen olako gogorapenak edo eramaten dituzu ibilbide honetatik? Gogorapenetaz gain lagun pila bat eramaten ditutez. Azkenean urte asko pasa ditugu kirolan munduan, da lagun pila bat indoguz, eta horrekin geratzen gera bizitza guztirako lagunekin. Eta lehen aipatu da, kirol profesionala edo joko olimpikoak ia mitoak ematen dutela edo itxura hori daukatela, baina kirol profesionala biek landu duzue. Zein da zuen mezua hurrengo belaunaldientzat edo kirola maite duten pertsonentzat? Kirola egitea. Batez ere gure kasuan taldeko kirola egin dugu da guretzako politagoa da, ez azken finean zuen neskekin harremanak eta hori niretzako berana, Patrik esan duen bezala, azken finak zuk hori eramaten duzu. Gogorapen asko, baino lagun asko bebai, mundu osoan zehar orduan hori, animatzen ditugu neska eta mutil guztiak kirola egitera. Ez, berdina, hori, kirola egitea hona dela eta gauza asko ikaste dituzu, ez bakarrikan lagunak egin, baizik eta balore pila bat, disiplina, errespetua, eta hori askotan lortzen da kirolakin. Familia esker eta zorion.